Ekingo diogu gaurko azkeneko saioari. Bueno, gaur egunean zer aipatu izan den gaia aintzat hartuta gaurko izarrak izango zarete. Behin da behar izataren gaia delako teknologi berriena eta horrek ekarri dizkigun erronka eta aldaketa guztiak. Bueno, izen burua hor duzu ez, nola baliatu teknologi berriak euskarazko zerbitzua eta lana bermatzeko. Bueno, prestatu den nolako aurkezpentxo bat, nolait, ba, teknologia berrien gaia sartzearen garrantzia azpimarratzeko, baina uste duzela, ez dela oso beharrezkoa aipatzea. Gaur, Alba Nogueirak aipatu du bere hitzaldian, administrazio elektronikoak sortzen ditu aukerak eta mehatxuak. Iñaki Arrutik ere aipatu digu, leiatilen kontua gauza badela, baina hortik garantza gore bai, webguneen kontua hor dagoela, eta informatikari euskaltzalea behar ditugula, hemen ditugu bi. Ba, bueno, intzate bide hortan hasia gara. Hitz egin dare bai sare sozialetan eta geroztak gehiago gore bai bueno, administrazioak baduela bere lekua eta horre ere bai ba, hizkuntzak zen leku hartzen duen edo zer ez duen hartzen. Eta, bueno, ba, Mane Xabierrek ere aipatu digu administrazio elektronikoaren gaia. Eta, bueno, ba, bereen kasuan, bereen kasua aipatu digu aipatuz. Esan ez, bueno, ba, espero zuela hori lagungarri izatea urratsak emateko, baina antza berandu xa marromen dabiltza eta ba, horren ondorioz edo ba, gaur egun beretzako oztopo, bereientzako oztopo gehiago izaten ari dela abantaila baino, ez? Beraz, uste dut, teknologia berrien gaia administrazioan eta oro argizartean ba, aldaketak ekartzen ari dela, harremantzeko moduetan aldaketak ekartzen ari eta administrazioan jarduteko eta herritarrekiko harremanak izateko garaian ere aldaketak ekartzen ari da eta badirudi aldaketak ekartzen jarrituko duela. Ez beraz, bueno, uste dugu interesaria dela honi ere heltzea gaurko saioa borobiltzeko. Eta horretarako gurekin ditugu Olatz Arregi Uriarte eta Xabier Arregi Iparragirre. Olatz Bergararra da dugu, Euskal Herriko Unibertsitateko irakaslea, informatikako fakultatean, ITZ zentroko ikertzailea, eta 2008-tik Ekaia, Euskal Herriko Unibertsitateko Zientzia eta Teknologia Aldizkariko erredakzio batzordeko kidea. Xabier Arregi Iparragirre berriz, zubietarra, bertako herri batzarreko gauza alkate izan dakoa, ondotik Usurbilgo gare bai, formazioz informatikaria, eta bera ere Euskal Herriko Unibertsitateko informatika fakultatean irakasle, eta bertan euskararen prozesamendu automatikoa ikertzen duen ixa taldeko sortzaile eta kide sortu zenetik. Bueno, aurkezpenak eginda, zuena deitza. Arratsaldeon guztioi. Bueno, ikerrek esan duen bezalaxe, Xabierrek eta biok hizkuntza teknologiei buruz hitz egingo dugu eta aztertuko dugu nola erabil daitezkeen tresna berri hauek euskarazko zerbitzua nolabait bermatzeko. Neu hasiko naiz aurkezpenarekin. Hortzen badet. Eingo dut gaia kokatuko dut eta bueno, agian goizean ja egin itzein da danetaz, baina bueno, eingo dugu pixka bat hizkuntza teknologiak gaur egun eta momentu honetan zein egoeretan dauden eta pasako naiz hizkuntza tresnei buruz oro har hitz egitera eta adibidetxo bat jarriko dugu, ba, ikusteko zer lortu daiteken hizkuntza tresna hauekin. Gero hitza Xabierri pasako diot eta bera gehiago sartuko da ja hizkuntza tresnak administrazioan nola erabil daitezken, hor ere adibide batzu jarriko ditu, bai laneko hizkuntza euskara izan dadila bermatzeko eta baita ere herritarrei ematen zaien zerbitzu ere herritarrekin dagoen elkarrekintza hori ere euskeraz izateko. Eta bukatzeko ba ondorio batzuk komentatuko ditugu. Bueno, orduan zer dira hizkuntza teknologia pixkat gaia zentratzeko, zertaz ari garen hitz egiten? Hizkuntza teknologiak adimen artifizialeko atal bada, eta atal nagusienetakoa esango dugu. Adimen artifizialak terminoak dioen bezala, hor barneatzen ditugu, sartzen ditugu, programa, aplikazio, tresna horiek guztiak, zeintzuk gai diren nolabait giza adimena imitatzeko. Hau da, guk esaten dugu ikasten dutela. Ikusten dutenetik, ba, ikasten dute eta gai dira ba, ondorioak ateatzeko eta bueno, ba, emaitzak emateko momentu batean. Giza adimena aipatuta, esango genuke ezaugarrin nagusienetakoak izan daitezkela ulermena eta mintzamena edo behintzat hizkuntzarekin lotuta dauden ezaugarriak direla.
Orduan, hizkuntza teknologiak dira testuak eta audioak, hau da, hizkuntzarekin lotuta dagoen informazio hori automatikoki lantzeko dauzkagun programak, tresnak, aplikazioak eta abarrak. Bueno, probatuko dut, taberone funtzionatzen duen. Ez, altxabarko dut. Hizkuntza teknologiak, bueno, sartu dia gaur egungo, ez, hemen ere ez. Zuzenean, irekiko dut hemendik. Sartu zaizkigu etxe barruraino hizkuntza teknologiak, eta agian ezagutzen duzu ebido hau, baina jarriko dut momentu batean ikusteko zertaz hitz egiten ari geran, hizkuntza teknologiei buruz hitz egiten degunean. Oso... Sí. Dime. Pues en recogida de las cosas. Creo que no te entiendo. Creo que no te entiendo. ¿Por qué un falo en galego, sabe Siri? Siri sabe muchas cosas. Siri sabe muchas cosas. Dime, ¿te falas en galego o en castellano o...? Creo que no te entiendo. Creo que no te entiendo. Bueno, esan dugu makinek gaitasuna dutela imitatzeko, baina hemen imitatzen duna neskatila da. Makina honek euskeraz behintzat ez du ikasi, Sirik ez du euskeraz ikasi, eta hizkuntza teknologia hitz egiten dugunean honetaz ari gara hitz egiten. Hau da, gaur egungo realitatea, danean sartu dira eta eragin handia daukate hizkuntza teknologiek. Ez bakarrik etxean, adibenetan ikusi dugun bezala, lanean ere badenok erabili izan dugu itzulpen automatiko tresnak gaur egun, edo zuzentzaile, gramatikala, ortografikoa, eta barroiek oso sarrita daude, eta hori ere hizkuntza teknologia da, eta horiek ezagunak dira, baina etortzear dauden tresnak asko dira. Eta horien aurrean, ba, erabaki behar dugu, zer egin eta nola aurre egin horri. Etorriko dira, transkripzio automatikoak egiteko, bai plenoetakoak, batzarretakoak, eta horretarako nahiko dugu hori ere euskeraz izatea. Orduan, ezin dugu hori gai hau albo batean utzi, beraz aurre egin behar diogu, eta hortan administrazioak pentsatzen dugu baduela zerrezana. Alde batetik eredu izan behar du tresnak eta aplikazioak erabiliz, gainera herritarren esku ere utzi behar du, herritarrek ere bertan ikusita bakarrik, ez bakarrik erabiltzen dela, baizik eta beraiek ere eskura izatea modu errex edo eroso batean, eta administrazioa oso zabala da, ez naiz ari baino udalei bakarrik hitz egiten, eta administrazioak diruz lagundu behar du, zionetarako inbertsioak behar dira. Orduan, egoera aztertu behar da, ze indarregune ditugun, ze haulezi dauzkagun, eta horrekin helburuak zehaztu behar dira eta planifikatu behar da, inbertsioak egiten badira, zertan gastatu dirua, ze lentasun jarri eta barrak. Orduan, kostatzen zain niri. Jasta. Ez dakit ez, ote nahi zen. Bai. Orduan, zeintzu dira gure indarguneak? Bueno, ba, alde batetik, baditugu adituak gai hauetan. Euskal Herriko Unibertsitatean dauzkago ikerketa taldeak, Ixa eta Olab, bata idatzi, testu idatzietan, eta bestea ahozko audiotan eta ikertzen ari dienak, badaukago hitz zentroa, bueno, eta bestelakoak, badauzkago enpresak ere ontan lanean, Luis Arbikontek, eta abar, langune daukago hor, eta badaukagu ere urtero jendea prestatuta ateatzen dugu, bai unibertsitatean dauden ikastaro espezializatuak, bai gradu bat dago adimen artifizialean EHUn, eta baita ere master bat hizkuntza teknologietan edo hizkuntza naturalaren prozesamenduan ditzen dana, Ixa taldeak bultzatuta. Ordan alde hortatik ondo gaude, eta gainera Europara begira jartzen bagara ere, ba, bueno, presente gaude, hainbat azpiegituratan, baina, bueno, hori esaten dugu indargunea dela bagaudelako, baina ez nahi bezala, ez nahi beste behintzat.
Hor ikusten dezue goiko mapa horretan, Europako mapa horretan, badaude azpiegitura batzuk, klaria da hoietako bat, eta hor gordetzen da, ba, nolabait dagoen informazio guztia humanitate digitalen inguruan, ba, dauden korpusak eta dauden datu multzoak, eta bar, gero, ba, hizkuntza teknologiak eta aplikatzeko. Bueno, ba, ikusten badezuen mapan, nahiko morez dago Europa osoa eta Estatu Espainola ba, ez dago. Arazoa da, horrelako azpiegituratan izan behar direla estatuak parte hartzaile ofizialak, eta orduan naiz eta guk hor parte hartu ba, gure neurrian, ba, Estatu Espainola ez dago. Beraz, ba, ofizialki ez gaude. Orduan, ba gaude, bale, ondo, indargunea izan daiteke, baina lortu behar dugu gehiago. Bestelako gordailutan da aztertzen baldin badegu, bueno, ba, hor ere ikusten dugu hemen taulatxo honetan jarri dut zerrenda bat, non euskera agertzen dan, posizioa ez neuke oain esango, ez dakit berroi garren nahero gehan, gutxi gora bera. Baina, bueno, hor ikusten da zer nolako baliabideak ditugun gordailo horietan, eta ikusten dugu, konparatzen baldin badegu, inglesarekin lehengoa da lanoski, edo gaztelaniarekin bigarren adala banaiko atzean gaudela oraindik. Beraz, egon ba gaude, baina falta zaigu pixka bat gehiago. Arrisku edo aulesitara jotzen baldin badegu, pentsatu behar dugu, bueno, azteko euskera baliabide urriko hizkuntza badala, eta beti gabiltza hizkuntza handien atzetik. Hau da, edozein tresna basiri atea da, eta oraindik gabiltza ia noiz ateatzen dugun gure, bastakit, Miren, edo gure laguntzaile virtuala. Euskalduna. Orduan horrek batzutan dakarrena da, bueno, ba, tresnak sortu behar ditugu azkar xamar, bestela besteak datoz, eta bueno, ondo garbi uki behar dugu zen momentutan daukagu tresna bat prez, bestela kontraproduzente izan daiteke, ateatzea tresna bat ez dagoenean guztiz probatuta, eta baina ezin dugu denbora gehiegi pasatzen utzi, ze bestela umeak oitzen dira makinekin gaztelaneaz eta akabo, gero ia kostatzen zaigu sartzea eta bar eta bar. Ordan hor, ba bueno, kontu pixka batekin ibili behar dugu. Gainera enpresa handiak merkatuan sar daitezke eta merkatuan sartzen badira, ba leian jar daitezke hemengo enpresa txikiekin eta bueno, hor ere ba kontu pixka batekin ibili behar dugu, ba adibidez Googleko itzultzailea edo hemen egiten diren itzultzaileak. Garbi dago, hemen egiten diren hizkuntza hemen ezagutzen da, baina Googleek daukana da informazio pila bat, datu pila bat, eta bere itzultzailea, ba, bueno, ez da txarra, zer esango dugu. Baina hizkuntza ezagutzen dugu guk, eta egunen batean Googleek erabakitzen badu, euskera ez dala hizkuntza berarentzat garrantzitsua, ba, kenduko du, edo ez ditu tresnak egingo, agian itzultzailea bai, baina beste batzuk ez, beraz, bueno, hor ere egon behar dugu eta jarraitu behar dugu lanean. Beraz, hori kontu pixka batekin ibili behar dugu. Orduan, helburua markatzera joango bagina momentu honetan, esan behar dugu, hizkuntza tresnak sortu behar dira, ja, eta jarri behar dira erabilgarri. Orduan, hizkuntza tresnak sortzeak zer eskatzen du? Eskatzen duna da, momentu honetan, baliabide propioak sortzea, hau da, gureak, euskeraz, eta euskera zainduan idatzitakoak, hau da kalitate honekoak izan behar dira, aldala alborapenik gabeko testuak edo audioak jasotzea, gainera gaur egun kontuan izan behar dugu, bueno, baliabide propioak ez direla bakarrik idatzizko testuak baizik eta audioak ere bai, batzutan behar nahi ditugun testuak edo audioak ez dira euskera batua egon behar, baizik eta nahi badegu beste euskalki batzuetan azterketak eta egitea beharko ditugu ere euskalkitako korpusak eta osatzea. Beraz, gauza holan handia dago eta helburuak oso potoloak dira nola baita esan da. Gainera esan dugu adimen artifizialako programak eta gai direla ikasteko, eta horretarako, esan bezala, eman behar diogu jana, eman behar diogu testuak, audioak dana dalakoa, baina hori dana prozesatzeko behar dana da konputagailu potenteak, ordenadore almen handikoa. Eta horrek eskatzen duna da inbertsioa. Inbertsioa makinetan, eta baina ez bakarri makinetan, batez ere baliabide gizakietan, pertsonetan behar dugu. Behar ditugu informatikariak, behar ditugu hizkuntzalariak, behar ditugu itzultzaileak, hau dana aurrera eramateko. Beraz,
pentsatzen dugu inbertsio hau, izan behar dula politika orokorretik datorren zerbait, zeharka hizkuntza teknologia hauek arlo guztietan zabaldu behar dira, ez bakarrik udal administrazioan, baizik eta osasungintzan, justizian eta arlo guztietan. Beraz, inbertsio potenteak egin behar dira. Nola daude estatu mailako hizkuntza nagusiak? Begira jartzen bagea ikusten dugu. Gaztelaniak, gaztelaniak oindala bost bat urtero prestatuzun plan bat, plan de teknologiaz de lenguaje, non ezartzezun pixka bat, zer nolako ekintzak inbertzian arlo ezberdinetan. Osasun gintza, aipatu ditugan hezkuntza eta dana dalakoak. Oindala gutxi, ENIA proiektua atea du, Estrategia Nazional de Inteligentzia Artifizial, eta horietatik parte bat, esan bezala, hizkuntza teknologiak adimen artifizialeko parte badia, hor, helburutako bada potenziar el uso de la lengua española en los ámbitos de la aplicación. Hortarako RAE-ri eman dizkio milioi batzuk, eta RAE hasi da, ontxe oindala gutxere testu historikoak eta atea ditu, plataforma, atzigarri, internetetik, eta bar. Katalana ez da atzean gehatu, katalanek Next Generation funtsetatik lortu dituzte 13,5 milioi, lau urtetan, hemen ere katalana bermatzeko adimen artifizialean, katalanaren erabilera. Eta orduan hasi dira lehengo baliabide handi bat sortzen, korpus erraldoi bat sortzen, 1.700 milioi hitzekoa, gero horrekin, nolabait, tresna guztietan hizkuntza hizkuntza ereduak eta sartzeko. Gainera, aparte beste korpus batzuk eta behar dituzte, baina ondo kokatuta daude. Eta gainera hauek lan egiten dute, Barcelona Supercomputing Centerrekin, hoiek ordenagailu potenteak dituzte, hoiek superkomputagailua dutean, eta orduan alde hortatik ere, proiektu honetan hori ere bermatuta dauke. Pasatzen bagaera galegora, galegoak ere NOS proiektua, eta hemen nunbait zerrikusi handia izan du ikusi dugun bide horrek, horrek nola baita utzak arrotu zitun, eta jarri zian zerbaiten bertzala, eta orduan eskatu dute hemen ere Next Generation funtsetatik 15,5 milioi, laurtetarako dituzte, eta hemen ere helburua da galegoa erabiltzea tresna oro gailu guztietan. Hau gainera apostu interesgarri bat egin dute, eta software libreko tresnak sortzea planteatzen dute. Orduan, software libreko tresnak sortzean, zein da bentaja? Bueno, sortzen da tresna bat, baina gero tresna horiek bere errabili daitezke tresna berriak sortzeko. Eta nola bai da, zerbait bidertzen dijoan efektua lortzen da. Bere arauekin eta bere baliabidekin eta bere neurrikin, baina lortzen duguna da, gutxienez, ez izatean nik sortzen dut tresnatxo hau eta beste inok ez dezala hartu eta besteak sortu nahi badu zerbait ezin du hori erabili, baizik eta, bueno, egin ditzagun gauzak, baina egin ditzagun, utz ditzagun horiek erabilgarri jendeak gero gauza berriak eta hobeak egin ditzan. Hori da pixka bat galegoen jarri duten puntua proiektu honetan. Eta euskera, euskera urrats batzuk eman dira, eta plan bat garatzeko txosten teknikoa eginda, baina oraindik ez gaude horrelako proiektu potolo batean, hizkuntza teknologien modura. Adimen artifiziala badago hor, baina baina ez bereziki hizkuntza teknologiak barneratu. Eta orduan, berlaizter gardenki hau aldatzen zaigun. Orduan, esan duguna, hizkuntza tresnak sortu behar ditugu, eta tresna asko eta asko sortu daitezke, batez ere oso erabilgarriak izan daitezkenak arlo guztietan. Dokumentuak artxibatzeko tresnak, laguntza tresnak, hau da, dokumentuak sailkatu daitezke, dokumentuak anonimizatu daitezke, osasun gintzan ari baldin bagea, txosten teknikoak, Jesus Gaixoen txostenak anonimizatu behar dira, eta edo testu sail bat herritarren eskutzi nahi baldin badugu, agian komeni da laburtzea, edo hizkuntzan komeni da laburtzea ikasle mailen arabera, eta bar, eta bar. Horrelako tresnak egon badaude, baina daude batzuk ikerketa fasetan, beste batzu beste hizkuntzatarako, eta hori edanak ekarri beharko lirateke gurera. Bueno,
Adibide bat jarriko dut, zer egin dezakegun hizkuntza teknologietan. Imagina dezazuen, akta bat daukagula, eta akta honetan hainbat puntu dauzkagu alde batetik. Zerbait erabaki da, zaharregoitzen inguruan, zaharregoitzen egoerari buruzko erabaki bat hartu da, eta orduan, tresna batek zer egin dezake honen aurrean. Bueno, ba, tresna batek, azteko, egin dezakena da akta zuzenean zailkatu. Erotxo, dokumentu hau zuzenean zailkatu. Eta zailkatu dezake, esan ez, akta badala, baina gai baldin bada testua ulertzen, ulertuko du hor erabaki dala, da testua dagola, eta horrekin badaki erabaki bat ere badagola hor. Beraz, erabakien artean ere sar dezake. Bueno, hor komplikatua batzutan izaten da, baina ez nahi sartuko detaile txikitan. Zer gehiago egin dezakegu? Bueno, badaude tresnak, paragrafo bat hartuta, gai direnak ideia nagusia ateatzeko. Orduan, bueno, ba, gai balitz hortik ateatzen zaharregoitzen egoerari buruzko zerbait egin dela, testu hori ere, dokumentu hau ere, zailkatu dezakegu, aktetan, erabakitan, eta gainera zaharregoitzari buruzko informazioa dagoen tokian. Zer gehiago egin dezakegu? Bueno, ba, baldin badaukagu tresna bat, eta badaude, datak edo zenbakiak edo, bueno, edo datekin zerrikusia duten hitzak eta detektatzeko, ba, irakurriko luke makinak testua eta esango nuke, hemen astelen agertzen da, bihar agertzen da, eta agertzen da data zehatz bat. Bueno, ba, badaki data hau aktaret data dela, badaki erabakia testua irakurtzen badu eta bihar hori gai baldin bada lotzeko aktaren datarekin badaki erabakia bihar hartuko dela, beraz gai izango da erabakia esateko 19an hartu zala, guk ezer egin gabe, bueno, ezer egin gabe. Ez? Iritsiko da, iritsiko da. Zer gehiago egin dezake? Bueno, ba, izan daiteke gai bertatik testutik entitateak ateatzeko. Entitateak normalean gu bereizten ditugu pertsona izenak, toki izenak eta erakunde izenak. Bueno, ba, kasu honetan ateako lituzke Uriarte, Iparragirrek eta Donostia sartzen direla testuan. Beraz, bueno, batzutan ezingo ez genuke nahiko, segun zer nahi dan eta zertako nahi dugun, baina bilatu nahi baldin badugu Uriartek egin ditun, ba, hartu ditun, esan ditun gauza guztiak bilaketa batekin, bilatuko luke ditugun akta guztietan Uriarte agertzen den bakoitzean, zer esan duen eta hori erakutsiko liguke. Zer gehiago? Ba, gainera, loturak egin ditzake. Hau da, topatzen baldin badu, konturatzen bada Uriarte sailburua dela, ba, hortik aurrera sailburu hitza saltzen den bakoitzean, badaki Uriarte dela. Eta ez dela aurretik izandakoa edo ondoren izandakoa gutxienez testu honetan. Orduan, bueno, ba, badaude aukerak, ba, bilaketak egiteko, ja ez izen entitate horrekin, baizik eta berarekin lotura daukan beste termino batekin. Eta horrelako tresna hau edanak, ba, badaude, teknologia badago hau egiteko. Baina badago ingleserako, badago gaztelaniarako, eta badago teknologia euskerarako, behintzat tresna txikiak. Zer egin behar da? Egokitu behar da, eman nahi zaion erabilerari begira. Gure kasuan, ba, administrazioa ekarri behar baldin badugu, osasungintzara ekarri behar baldin badugu, ba, inbarko dugu tresna bakoitza egokitu hortan lan egin dezan. Eta ikas dezan, ba, gure erabiltzen den terminologia kontuan izan da, edo ba, ez dakit entitate berezi batzuk bilatzen, edo ez dakit zer nolako esparruan, ba, esparruko ba, ezaugarri zehatza kontuan izanik. Eta hori da momentu honetan dagona, baina hau inbar deguna da horretarako zenbat eta dokumentu gehiago sortu kalitate honekoak, izan testuak, izan audioak, orduan eta hobeto funtzionatuko dute tresna hauek. Eta horretarako, ba, izan dakoa, inbertsioak behar dira. Eta, bueno, niko hainitza Xabierri pasako diot, pixkat administrazioekin lotuago, ja dauden adibideak eta gaia komentatzeko. Bueno, ba, eskarrik asko Olatz, eskarrik asko Iker, aurkezpen hitz horiengatik.
Administrazio publikoaz hitz egitera etorri gea eta hizkuntza teknologiez, baina bueno, jakina da esparru oso oso zabala dela hori. Ordun dauden aukeren artean ba, eta nik uste gaur hemen gaurko gain nagusi ikusita horko udalak, diputazioak eta bueno, oro har estilo hortako erakundei buruz hitz egingo dizuet. Hau da, aurrera egiteko da, ezta? Hau. Hemendik. Vale, ordun hoietatik ba lenguarekin geratuko gea. Kabera inbertsai. Zer inbertsaio? Bera. Ordun lehen Ikerrek goizeko saioen laburpena egin duenean garbi aipatu du ba, administrazio elektronikoaren garaian gaudela gaur egun eta no, nire esperientziagatik esan dezake egokitzapen aro bete-betean sartuta gaudela. Gainera, larritasunak larritasun esan beharko, ze azkenean udal erakunde guztiek behintzat nahi dute ba, beren lan egiteko moduak eta egokitu aro berri horretara, ja gaur egun presente dagoen aro horretara egokitu beren lan egiteko moduak eta lan neketsua eta oso zaila da. Horretan ari zareten hor, segurasko nozitzen ari zarete, ez? Aldaketa horre dakartzan ba, gora bera guztiak. Orduan, claro, hor badira gainera ez da bakarrik euskarri aldatzea. Kontua ez da papera erabiltzetik derrepente den-dena ordenagailu bidez egitea, baizik eta bestelako betekizun batzuk edo badaude baita ere, ez? Esate baterako eraginkortasuna aipatzen da gaur egun, ez? Logikoki, tresneria hobetzen bada, lan egiteko moduak ere eraginkorrago beharko lukete. Gero, legeriak ere behartzen gaitu, behartzen du administrazioa gardentasun eta datu baseen legeak betetzera, askotan gainera hor irizpide kontrajarriak ere egon daitezke, ba, jakina delako zenbat eta gardena izate hori zenbait kasutan ba, pertsonon eskubideen aurkako edo izan ditekela. Badago baita ere beste betekizun bat komunikazioari begira. Gaur egun, behin da berriz hitzetik hortzera dabilkigu ba, parte hartzea, herritarren gana iritsi eta herritarrak gure gana iritsi, bueno, ba, kontu hiedenak nolabait jasin berko lirateke, eleaniztasuna, hemen nik uste hori nabarmendu behar dela, euskeraz funtzionatzeko helburua dugu hemen gauden askok, behintzat, baina egia da baita ere gizarte eleaniztun batean bizi garela eta horrek bestelako behar batzuk ere sortzen ditula. Eta nik uste euskeraz funtzionatzea eta euskeraz bizi nahi izatea ez dagoela kontrajarrita daukagun testu inguru sozial eta soziolinguistikoarekin. Eta bukatzeko badira baita ere beste betekizun batzuk azkenean unibertsaltasunarekin edo inklusioarekin lotutakoak, ez da? Gaur egunean, ba, esango nuke, aniztasun funtzionalari begira ba, sensibleagoa garela eta konstiente gara gure sortzeko eta gure komunikatzeko moduak egokitu behar ditugula baita ere aniztasun horretara. Horiek horrela, asmatzen badet, galdera nik uste dela ea benetan euskeraz funtzionatu eta euskeraz lan egin nahi dugunok ba, badaukagun nahiko erraztasun gure oinarri teknologiko horretan. Eta ala izatea nahi badugu zer bide egin behar dugu, nola egin behar dugu aurrera. Bueno, orduan hemen hasi ninteke gauza asko esaten, baina nik ustet laburtzeko badagola beristea komeni dela eta saio hauen aurretik Paulekin izandako bileran aipatzen genuen, ba nolabait herritarrei zerbitzu ematen dieten erakundeak dira udalak eta estilo hortako erakundeak, baina era berean badute barrun ere funtzionamendu oso bizia, ez? Egunerokoa oso bizia da. Ordun, jakina da herritarrei herritarri bidatzen dizkegu mezuak eta komunikazioak euskeraz izatea nahi dugu, baina hori bermatzeko modurik onena da euskeraz funtzionatzea. Eta nik esango nuke euskeraz funtzionatu ezean nekez lortuko degula bene-benetan kanpora ematen dugun irudia euskalduna izatea. Beraz, bai, herritarrekiko elkarrekintza hori euskeraz egitea da hor
kokatzen dugun betekizun nagusietako bat, beraz tramiteak herritarrek ere eroso egitea beren hizkuntzan, euskeraz, eta bestelakoak, ez? Eta gero bestetik, da lana, barruko kudeak eta lana euskeraz egitea. Eta nik uste bi esparru horiek oso lotuta daudela, elkar lotuta daude, eta barrun lana egiten ezpada euskeraz, nekez egingo da bestea. Edo askotan itxurakeria soila egingo da, eta hori nabaritu iten da. Orduan, ba, bueno, hemen aipatzen ditu gauza batzuk, espedienten kudeak eta adibidez, eta guai nola, diagnostiko bat ingo bagenu, eta zueke seguruna batzuk mundu hortan zabiltzate, nik ez dakit gaur egun, baina guain dala gutxi behintzat, espedienteak kudeatzeko aplikazioak etzeuden euskaraz. Eta ja horrek ere, ba, ja, behartzen zintu neurri batean gauza askotan erderaz lan egitera, ez? Gero, edizio tresnak eta zuzentzaileak, ba, horiek bai baditugu, ba, gaur egunean, nolabait esan daiteke, euskeraz lan egin nahi duenak hori baduela. Itzultzaile automatikoak ere, zorionez, gaur egunean baditugu, eta ez dira den-denak kanpoko enpresa multinazionalek egindakoak, bertan egindakoak ere badira, eta portaera txukuna dutenak, ez? Bideoen, audioen, ahotsaren lanketan ordea, esan beharra dago, bueno, badaukagu gaitasuna, nik uste nahiko txukun egiten ditugula, ba, adibidez, ahots ezagutzak, euskera batuan, baldintza honetan, zaratari gabe, enfin, baldintza hori betezkero txukun egiten da, ahotsaren sintesian ere hor ikertzen ari da eta aurreratzen ari gara, ahotxe metaliko, hotz, zera horiek, robotiko horiek, baino ahotxe naturalagoak lortzen dira, baina esan beharra dago, gabeziak ere badirela arlo horretan. Eta, bueno, gero dokumentuen informazioen kudeak eta olatzeka aipatu du, eta gero aipatuko du, bueno, nik hauei buruz ez naiz gehiegi sartuko, eta ja pasako gara, administrazioan egin ditezkenen adibidez zehatzak ikustera. Piskat, nahi nun nire saioa igual praktikoagoa izatea. Orduan, hasiko gara ezaguna den bideoakten garrunean udaletan, oso oikoa da, batzarrak, bilerak, bueno, hainbat eta hainbat akta laburpen egin behar izaten dira, eta gaur egunean gainera askotan grabatu iten dira, eta bueno, ba, bideoiek beraiek izaten dira askotan aktak, ez? Bueno, ba, erakutsi nahi dizuet gauza bat, eta horretarako, seguruna, hau duzue, udal bateko pleno baten bideoa. Ongi etorri iraileko pleno honetara eta kontxik hasiren bueno. Bueno, orduan, hau izango litzake bideo soil bat, ezta? Alkateak eman dio hasiera plenoari eta hola jasota dago bideo akta horretan. Beraz, hau bera bada aski dokumentu akta bat jasotzeko. Ez da beste zer behar. Baina honi, ze gabezi ikusten dizkiogu. Ba, lehen esan dugun irizpide edo bete beharren artean, ba, bai, iristen da jendearen gana, baina esate baterako inklusioa edo irisgarritasunari begira, hau, bueno, ba, batetik, gormutuei begira luke balioko, eta bestetik, euskeraz eman dezagun gaitasun, ez dakit, komunikatzeko edo ondo ulertzeko gaitasun nik ez daukan batentzat ere litzateke aski izango, beharko luke gutxin ez hori irakurtzea, ez. Orduan, tresnetako bada transkribatzaile automatikoa. Eta hori seguruna zuetako batzuek ere erabili izan duzuen noizbait, gaur egunean Elhuyarrek eskaintzen du esate baterako aditu tresna bat, dela hemen Euskal Herrin sortutako teknologia bat, ba, aukera ematen duena olako ahotxe edo audioetatik sortzeko euskerazko testua, eta gainera, bueno, aukera ematen du hori zuzenean egiteko, eta hori da erakutsi nahi nuen beste aukera bat, aber horrengoan ez du noren beste tardatzen eta ikusten degun. Orduan, bueno, hau duzue, tresna hori, honek, tresna honek egiten duena da, hautatu, landuko degun bideoa oso moteldoa. Eta guain momentu enten eskatu dio, kargatu du bideoa eta eskatu dio zuzeneko transkripzioa egitea. Alegia, azpititulorako erabiliko diren esaldiak eta horiek jasotzea audioti zuzenean. Eta orain ez dakit hor oso ondo nabarmentzen den, baina orain ja eskuzko zuzenketa egiten ari da. Eta orain ari da
alkateak esan dituen hitz horiek hartzen eta txukun jartzen, ez? Orduan, zuzentzen ari da, eta prozesu horretan ikusten dezuela bideoari jartzen dizkiola azpitituluak. Beraz, prozesu honen bukaeran izango genuke jatorrian izan degun bideo hori, bakarrik grabazio soila zen hori, ja azpititulu, euskarazko azpitituluekin. Jakina, hau egin liteke automatikoki, besterik gabe, baina orduan kalitatea ba, apala da, akats batzuk eta geriko dira, eta horrelako zuzenketak, giza zuzenketa inezkero, ba, izan liteke tresna bat oso erabilgarria, gaur egun edozein udalbatza, edozein batzorde, edozein bileretan erabiltzeko modukoa, ez? Gainera, tresna berak eskaintzen du aukera, momentu jakin batean, aberasmatzen dean uste inguru hontan zala. Hemen ja agintzen dio, esaten dio, gaztelaniara itzultzeko. Eta orduan, tresna berak egiten du azpititulu hoien itzulpena. Eta beraz, eukiko genuke, nahi izan ezkero, bideo hori bera aukeran, gaztelaniazko azpitituluekin ere ikusteko aukera. Bai. Bueno, orduan, ez naiz gehiago entretenituko aukera honekin, baina ikustazu hori nola, alkateak hitz egin ahala agertzen den modu nahiko naturalean, ba, esandako hori gaztelaniaz. Gero beste kontu bada, nahi bezue bukarara kutziko dugu, honen interesa, alegia, honek on egiten di euskerari, bai ez, zergatik, nahi bezue gero plaza zabalean hitz egingo dugu horri buruz, baina, bueno, aukera teknologikoa behintzat egon badago. Bale, ba. Orduan, ea, hainbeste trabatu gabe egiten dugun aurrera. Beraz, bueno, bitartean, aurrera ingo dugu pixka bat. Hor, erakutsinen nizuen beste bideo bat, bideo txiki bat, beste aukera bat izaten da aurreko batean, bueno, ba, olako grabazio batean, ingen duen baita ere, streaming bide zuzenean emititu esaten ari ginena, eta hartzaileak jasotzen zuen bideo irudiarekin batera zuzenean azpititulatutako testua. Hori egin genuen, praktika nola esperientzia gisa, esperientzia pilotu gisa, eta horrek bazaukan arazo bat, eta zan aldibereko itzulpenak egiten direnean momentuan bertan, sistema hauek itzulpena egiten duten sistema hauek testuinguruan arabera egiten dute. Orduan, horrek eskatzen du zuzenean esan ahala itzultzea. Eta askotan, esan ala harrapatzen den hori ez da egokia izaten, giza itzultzaile bat entzaterea izango litzateke, behar dezu testu inguru gehiago. Ez orduan, etengabe aritzen dira sistema horiek itzuli eta zuzendu, itzuli eta zuzendu, itzuli eta zuzendu. Beste beste esaldiak eta ezin dituztela kondo mugatu itzegin ala. Orduan, teknika bat erabiltzen dena eta probatu dena, adibidez, legebiltzarreko saio batean, eta horren bideo erakutsi nahi nizuen, da, alako, esan dezagun, hogeita hamar segunduko atzerapena erabiltzea, eta bitarte horretan, tresnari eman aukera, jasotzen duen audio hori beste modu eroso edo koherenteago batean lantzeko. Orduan horrek ematen dizu aukera jasotako guztia ondo prozesatu, eta erakusten zaiona gero hartzaileari da testu hori, ba, esate izuet, emisio hori 30 segunduko atzerapenez edo bidalita, baina ja testu koherenteago bat. Eta hori bera, orduan horri aplikatzen diozu, atzerapen horri aplikatzen diozu itzulpenak eta bar, eta indezakezu, ba, guan ikusi dugun bezalako lanketa bat, eta ja azpititulatuekin lan egin. Hori izango litzateke aukera bat. Bueno, orduan jarraituko dut aurkezpenarekin, relato... Hau xelebrea da gero, estia zu dukatuko ez tala xelebrea izkuntza teknologiei buruz hitz egitea eta paperarekin bukatzea. Hau kontatzeko moduko pasa dizua geratu zaigu. Urruna, hitz egin nahi nizuen baita ere irudiari buruz. Orokorrean udal erakundeek gaur egun, eta esango nuke antzeko erakunde guztiek, garrantzia handia ematen diote, ematen duten irudiari. Ez dakit tokatu zaizuen horrelako lanen bat egitea, baina gila da, herritarrek, galdera nagusia da, nola ikusten gaituzte herritarrek.
zer gehiago, guk egindako edo hartzen ditugun erabakiek ze harrera dute herritarrengan eta aldi berean ze feedbacka daukagu gero, ze esaten digute, ze eskatzen digute. Eta hor, sartuko ginateke arlo oso interesgarri batean, ikerketa gaia dan arloa, baino dagoeneko emaitza nahiko onak eta lortzen dira da iritzien analizien. Orduan, gaur egunean esate baterako gu sortzen dugunak eragiten du, reakzioak eragiten ditu, eta reakzio horiek askotan islatzen dira sare sozialetan. Eta kontua da, ea euskeraz sare sozialetan dabilen jendeak ere badaukan, aukera hor esaten den horrek nolabete eragin dezan, beste udal erakundeetan. Ez? Bueno, ba, gaur egunean, ez dakit ikutzearen aiz atreditzen, alako, bueno, aurrera ingo dugu, eh? Eta, bueno, adibide bat kasu honetan ez dut bideo horik erabiliko, bada, mandezagun kontseiluak, ez? Jakin nahi du, ze reakzio eragiten duen, bueno, beak sortzen dituen albisteak, edo beak zabaltzen dituen albisteak. Esate baterako, helen, oker ez panago, European Language Equality, ez da git? Network. Horretan, ba, Elin batek, ba, ez dut ezagutzenik, baina, bueno, ba, hori izendatu dute zuzendaritzako kide, ez? Eta orduan, interesgarria da, euskeraz sortu den albiste horrek zer reakzio eragindun ikustea. Kal, hortarako tresneria behar dezu, sare sozialak erabili behar dituzu, eta baita ere testua prozesatzeko gai izan behar dezu. Eta, bueno, ba, bestea beste, epa, ahi ba, eta guan atzean hori egiten da? Bueno, hola, eutxiko diot. Ba, bestea beste, Kike Amunarrizek idatzi zuen, eta esan zuen, ba... Zikutu mando, Xavier. Boikot, bai. Utsi mandua, eta... Utsi mundua tandikitzen, tandikin. Orduan, Kikek idatzi zuen, eta, klaro, hau hola bilatu dezakegu, eta ez dauka beste meriturik, baina kontua da hori automatikoki egitea. Eta kontua da, gainera, automatikoki jakitia horrek bestea beste errazio positibo bat izan duela. Horrek, garrantzia handia eduki lezake erakunde baten funtzionamenduan, ikusteko, ba, bueno, hor sortzen diren eta eragiten dituen reakzioak nolakoa diren. Eta gaur egunean, hori, disiplina hori deitzen diogu, ba, iritzien analizia edo sentimentuen analizia. Eta normalean erabiltzen dira alako patroi batzuk, eta, bueno, adimen artifizialare bai, itzen, nolakotasunari begiratu eta horrek sortzen duen sentimentuaren nolakotasuna antzemateko. Horregatik nik hor jarri dut plus bat, adieraziz, horrek sortu dula erreakzio positibo bat. Orduan, olako gauzak ere egiten dira, eta adibidez, estilo bereko lanketak egiten dira gorroto diskursoarekin, gorroto diskursoaren detekzioak egiteko, eta olako gauzetarako. Hau, ez da ameskeria bat, hau ez da erabat garatutako teknologia eusin domeniutan ondo funtzionatzen duena, hau da, bueno, hor dagoena, oraindikan esperimentazio eta garapen bidean dagoen teknologia bada, baina domeniu jakinetan aplikatu daitekena eta erabili daitekena. Eta euskeraz ere sortu dena. Hemen igual nabardura bat egin behar dut, guk normalean unibertsitariok aritzen gara prototipoak sortzen eta zorionez, lehen olatzek esan duen bezala, guri inguru marian daude enpresa batzuk transferentzia hori egiten dutena eta gizarteratzeko moduko produktuak eta aplikazioa sortzen dituztenak. Lehen aipatu olatzek Luiar edo Bikontek edo inguruan ditugu eta gainera normalean saiatzen gara elkarlanaren bidez nolabaitek gizarteratzen horlako tresnak. Bueno, jefe, guan zen imango jotoni, edo nola da bildau? Mandua. Erakutsi nahi nizuen gauza beresiago bat, hau gure taldeko ikertzaile batek egindako lana da, eta da, birtsio Twitterren
euskeraz idatzitako txioak hartu, zehazki egiago birtxioak hartu, eta egiten du alako multzokatzeak edo taldeak antzeman. Eta du nor, plota huetan ikusten da nola ba, nunko katzen diren, adibidez, ezkerreko abertzaleak, albisten munduan, musikaren munduan, kirolaren munduan, eta zein diren hoiek erabiltzen dituzten erreferente nagusiak. Hor, ezkerrekoan, ez da letra txiki xamarra da, baina agertzen zizkigu erabiltzen dituzten erreferente nagusiak. Hau da, nolabait, hau izango litzateke ja azterketa soziologiko bat. Eta, bueno, onren nahi sartuko, eta gainera aurrera egin behar dugu, beraz, hau ez dizuet gehiegi amintanen nahi sartuko, hemen ere baneukan olako dinamismo bat erakusteko, baina, bueno, ba, horlako lanak egin daitezke. Beste arlo bat, lehen hasieran aipatu dudana da, inklusioa eta unibertsaltasuna. Hor, nola gaude? Bueno, ba, nik esango nuke, eginkizuna handia ditugula. Adibidez, euskera sortu nahi badugu ez baztertzailea eta ez sexista, oso garrantzitsua da bi gauza batetik. Tresnak eukitzia nola batxe detektatzen dutenak, eta bestetik, baita ere, tresnek sortzen dituzten testuak hor erorrez daitezela. Eta hor hemen nolabaitxe alarma piztu beharra dago ze mundu mailan gertatzen da fenomeno hau. Azkenean, adimen artifiziala erabiltzen duten tresnak, olatzek ondoa azaldu duen bezala, ikasi egiten dute guk emandako bazkatik. Orduan, guk ematen badiegu testu, bazterkeriaz betetako testuak edo hizkera sexista erabiltzen duten testuak, egiten dutena da hor birproduzitu hori. Eta keja handiak egon dira, ba, itzultzaile automatikoak erizaina esaten diozunean itzultzeko la enfermera jartzen du, baina esaten diozunean medikua inoiz ez du esango la doktora, esaten du el doktor. Ez? Eta orduan, hor badago nolabaitek reproduzitzen ditu patroi sozialak eta ez dizu biderik ematen nolabaitek zuzentzeko. Ez? Orduan hor, badago ere lan handia egiteko bi zentzuetan, ez? Tresna horiek egokitu daitezen olakorik ez egiteko eta era berean olakoak egiten direnean lagundu dezagutela horiek zuzentzeko. Bueno, jakina da, itzulpenak eta eleaniztasunak horretan inklusioan eta lagundu lezakela. Gero badago, arlo baneri asko interesatzen zaidana eta da hizkera errazaren mundua. Hau da, gaitasun kognitiboak urritasuna dutenak umeak edo izkera hori nolabaitxe udal izkera esate baterako erraztea beraien gana iristeko edo are gehiago, zenbait kasutan guke sortzen ditugun dokumentuak udalean, dokumentu administratiboak eta batzutan bai gertatzen direla astun xamarra, baita euskaldun zaharrentzat ere, euskaraz egiten duen jendearentzat ere zenbaitetan alfabetatuta ezpadaude eta koste egiten da. Ez orduan, hor uste dut, tresneria horrek lagundu lezakela, tresneria teknologikoa diot lagundu lezakela testuiek xamurragoak, irakurgarriagoak eta irakurterrezagoak izan daitezen. Usurbilan izan genuen esperientzia bat, izan, ibilbide, Usurbilgo arte obren ibilbide bat egin zen, eta ibilbide inklusiboa deitzen genion, unibertsala, eta hor, testuaren bidez, laguntzen zitzaien app batean, aplikazio batean, bertara zihoazenei, nolabaitxe, ibilbide hori jarraitzeko, ez? Bueno, izan itek adibide bat, gehiago ere bai. Guazen aurrera. Hau da, segurazko, arlo ezagunena edo nagusia, gestio dokumentala orobar. Zenbat dokumentu, zenbat txosten, zenbat eta erabiltzen dira udal batean. Askotan, gainera, arlo-zarlo, baino txantiloi edo patroi bera jarraitzen duten dokumentuak. Hor uste dut sekulako lana dagoela egiteko. Eta gainera, arlo honetan erabilitezken tresnak ez dira bereziki ikerkuntza lan handia eskatzen dutenak. Gehio da, nire ustez, dagoen teknologia egokitzea domeinu horretara. Irudimen pixka batekin uste dut, egin litezkela gauza asko, bene-benetan oso eroso eta oso erresak izango liratekenak. Adibidez, artxibo edo biltegiratze lanak. Espediente bat, gorde da, eta gero, nahi duzu aurkitu espediente hori ez dakize irizpideren arabera, eta espada, aurrez oso ondo finkatutako irizpidea, irigintza saila da, edo kontu hartzailetza, edo dena lakoa, ja, hankan motx, gehatzen zizkizu tresnak, arazoa dituzu, beti egon behar du norbait saila horretan, ondo kontrolatzen duna jakiteko nuna aurkitu hori ez da. Bueno, uste dut hor automatizazioak eta lan handia egin dezakela.
olatzek aipatu ditu, eta anonimizazioak, laburpenak, dokumentuen laburpena bada ikerketa gaia, gaur egunean ez dago ondo ez da, laburpenak nekez egiten dira ondo, ez bada oso patroi garbiak dituzten dokumentuak, hoietan bai, akaso. Bueno, hemen aipatu nahi nuen leno esan dugun kontu bat webguneak, bai, webguneak dira nolabait udal batek eman kanpora ematen duen irudi nagusia eta irutze zaitor badagola proiektu bat udalistek, ba interesgarria izan daitekena, bueno, ba azkenean formulazioan bertan oso garbi esaten da nahi dala udalak euskeraz funtzionatzea, euskeraz funtzionatu eta gero kanpora ematen duen irudia euskera izatea lehenengo aukera, baina bueno, norbait beste aukeraren nahi badu hori eskaintzea, ez? Orioko udalaren webgunean beira, hemen daude Orioko udalak eskaintzen dituen albisteak, Oantxe bertan. Eta ikustazue goien nola jartzen duen Elia Elhuyar, hori da Elhuyarren itzulpen automatikoko aplikazioa eta itzulpen automatikoa erabiliz albiste hori bera jaso dezakezu gaztelaniaz, frantsesez, inglesez, katalanez edo galegoz. Hori egin daiteke gaur egun. Egiten da. Orduan, berriz diot, ze eredu nahi dugu? Eta hau niretzat importantea da, ze ni badakit askotan udaletan, hau bera, udalaren mantenimendua, oda informazioaren mantenimendua, hizkuntzen kudeak eta arazo iturri suertatzen dela. Euskeraz funtzionatu nahi duenarentzat da, lan gehigarri bat, albiste bat jarri behar dut, eta euskeraz funtzionatzeko grina ondirik ez daukana, da itzeki bat esateko, bueno, ez que euskeraz egiten badugu gero gaztelaniaz erakutsi behar dugu, gaztelaniaz egingo dut. Ez, guk euskeraz egingo dugu, garbi. Gure funtzionamendua euskeraz da. Eta gero, badauzkagu tresnak bestelako, gauzak egin nahi baditugu. Orduan, kalidadea, bueno, bada, tresna batek eskaini dezaken kalidadea. Nik esaten badiot, katalanera itzultzeko, ez aiazue galdetu gero zuzentasuna nolakoa dan, itzulpenaren kalitatea, baina bueno, akatsak eukiko dituz ziur, baina ulergarria, ba, segurazko bai. Eta gainera, nahiko ondo jarraituko du zein dan albistaren muina. Beraz, bai? Frantsesez nahi duzu? Ja, ba. Hori da. Esan beharra daukat, hemengo akatzen erruduna ni naizela, baina itzulpenaren erruduna ez naiz ni izango. Tresnako arduraren zama parte bat nire ganatzeko, baina dendena ez. Esan behar dizuet baitare itzulpen automatikoarekin eta murgilduta ibili garela proiektu batean, Pirineotako hizkuntzen proiektu batean, Aragoiarekin, Ozitaniarekin, eta apal-apale, baina euskarak, euskaldunok asko daukagu aportatzeko inguruko beste hizkuntza baliabide gutxiko edo hizkuntza minorizatuei, eta benetan esateizuet asko eta asko guri behira daudela. Egia dalako guk ibilbide bat egin degulako urte hauetan, eta beste hizkuntza hainbat, batez ere estaturi gabeko hizkuntzak, apenas daukate baliabiderik olako gauzetarako. Bueno, zer? Balekoa? Bale, bale. Bueno, bada zerbait, hau behintzat erakutsi nahi nizuen. Orduan, horiek horrela, eta neurri batean olatzek lehen esan duena berrestera noa, gaur egunean euskarak behar ditu, ezinbestean behar ditu oinarrizko baliabide eta tresnak tren honi eusteko, tren honen abiadurari eusteko. Eta hori ezin da egin bakarka ibilita. Gu derrigortuta gaude elkarlanera. Ez da posible bakoitza bere aldetik ibiltzea. Guri gertatzen zaigu, eta hau esango dut niri iritzia, adimen artifiziala esaten dugunean batzuk robotak ikusten dituzte.
eta ez dute hizkuntza ikusten. Eta badirudi hizkuntza dela bakarrik hizkuntza politikari begirako gauzatxo bat. Baina benetan politika, hola, letra larriz egiten den politika beste bulego batzutan egiten dela. Eta ikusi duzue katalanek eta galegoek, nola milioitan inbertsioak egiten dituzten jakitun direlako gaur edo bihar, edo gaur hobeto, gure seme alabek beren trepeta hoietan euskeraz egin nahi badute, hoiek euskeraz sortu behar direla. Eta alperrik ibiliko gara multinazionalei begira. Multinazionalek egingo dute euskararen alde, badin eta horrek nola batxe kostu gutxi badakarkie eta gainera, ba, bueno, ba, norre batean interesa ematen badie. Hori da realitatea. Orduan, edo guk egiten dugu hemen alegin bat, euskerarako ere baliabide horiek sortzeko edo bestela larri ibiliko gea. Eta nik diot estrategia bat behar dela, hau da, lehentasuna markatu behar direla, eta hor, lehen olatzeko sondo esan du, askotan arriskua daukagu nahi horrek eraman da, ba, igual ondo heldugabeko tresnak zabaltzeko. Eta hor uste dut hankasartzeko arriskuak egon litezkela. Esate baterako, eta hau epasein delenoa aurkezpenean, badago beste arlo bat oso interesgarria dena elkarrizketa sistemak. Gaur egunean guk chatbot edo deitzen diegu. Hau da, gaur egunean oso ohikoa da administrazioarekin ere, ba igual galderak eta erantzun sistema horietan sartzea eta esatea galdetzea izu, hau nahi dut eta bestak erantzutea eta makina batek erantzuten dizu. Ni diot, eta galdera botatzen dut gero nahi badezu eztabaidatzeko, ez? Nola alako tresna batek giza galdetzaile bati erantzuten dionean eta erantzun horien kalitatea esan dizuet nola alakoa denean, horrek mesede edo kalte egiten dio euskerari eta mesede edo kalte egiten dio tresnauen bilakaerari. Ze claro, beste hizkuntzetan egia da ari direla ja olako tresnak egiten. Zu deitzen duzu eta nabaritzen duzu makina batek erantzuten dizula. Eta galdetzen dizu zerbait eta erantzuten dizu. Eta batzutan asmatzen dut, askotan ez. Bueno, hor usten dut gaia. Baina egia da hori ere hor dagola. Eta bueno, gero nik uste, lehen olatzek aipatu ditu Europako funtsak, bueno ba, guri Europako funtsa pasako zizkigu eta katalanek eta galegoek jasoko dute dirua eta noskin Madrilen ere bai, baina guk ez dakit ba. Eta niretzat oso importantea da gero euskararen estatusa. Hau da, hor garbi eduki behar dugu teknologia hauek erabili behar direla euskeraz sortzeko. Eta euskara lehenetsi behar dela. Eta hor badakit, eztabaida egonda eta nik uste, bueno, ba, zentzuzko eztabaida, ba, jendeak esan duelako, ja, badakit zer gertatuko dan. Euskeraz sortu ez, olako tresneriak itzultzaile automatikoekiko ditugu, gaztelaniaz lan egin eta gero arpegi garbiketa euskeraz erakutsiko ditugu guk sortzen ditugunak, ez? Dudarik gabe hori eredu okerra da. Horregatik diot, teknologia bakarrik ez, teknologiak eta hizkuntza politika egoki bat behar degula lan horretarako. Eta bukatzeko, bai dago beste arlo bat, administrazioak erantzukizuna badu, ze bestea beste eredugarri izan behar du. Guk eredu eman behar dugu. Alperrik ibiliko gara enpresei edo dendai, denderi, ez dakit herritarrei eskatzen gauzak, guk ezpaditugu behar da bezala egiten. Eta badago beste gauza bat, eragilere izan behar du. Ze guk sortzen ditu, administrazioa dokumentu sortzaile aparta da. Sortzen ditu dokumentu txukunak, sortzen ditu gainera askotan elebietan, sortzen ditu audioak, hoi da gure bazka. Eta ez da onargarria, oinarri publikoa duten dokumentu horiek gero ez egotea denon esku gero euskararentzako baliabideak sortzeko. Beraz, nik uste tor jardun komunitarioa behar dela, nun enpresa ere implikatuko diren, baldintza jakin batzuetan, eta pixkanaka sortuko ditugun tresna egokiak. Beraz, bueno, ba, hausik izango litzatke laburpena, eta esalde batekin bukatuko dut, eta esalde da, nire ustez, teknologiak ez gaitu salbatuko. Baina teknologia ezak ondora eramango gaitu. Beraz, edo pila kargatzen ditugu, edo, bueno, ba, hemen gure gaztetxoak ja ari dira inglesez eta gaztelaniaz trasteekin, eta euskeraz, ba, gutxi. Bale, ba. Bueno, eskerrik asko Olatz eta Xabier. Eta lehen egin bezala, baina ere bai, bueno, tarte bat zabalduko dugu. Aurreko hitzaldian bezala, zuen iruzkinak, iritziak, galderak,
azkeneko saioari ja bultzada emateko eta isteko, egunean zer gainera gaia askotan atera da, ustut ari mutur desente ikutu dituzela eta interesgarriak, oda, bueno, zuena da izan. Oso interesgarria bota duzuena, beti izan da, ari zineten administrazio elektronikoak eta horrelakoetan, baina beti euskara utxearen ikuspuntutik, baina Nafarroan zoritxarrez ezin dugu horrela funtzionatu. Eta gurean gertatu zaiguna da, joan garenean administrazio elektronikoa eta espediente elektronikoak eta horrelakoak ezartzera, jarri digutela tresna bat pentsatuta dagoela hizkuntza bakar batean egiteko. Orduan, guk adibidez, espediente elektroniko aramaten dugu, uste dut, enpresa dagoelako katuta Zaragozan, oso ongi daukate euskaratua, galegoz, katalanez, baina bizkuntzetan ezin erabili. Zer gertatu da Uarteren kasuan? Euskara desagertu dela. Ezin dugula euskara utxean funtzionatu, eta ez dagonez prestatuta elebitan egiteko, euskarak egindu, pues azkeneko bi urte hauetan espediente elektronikoaren ondorioz egindu atzera. Orduan, edo Neronek euskara teknikari bezala ibiltzen izatzetikan, txantilloiak sortze, benga, eta edo bestela, erdera utxean ateratzen da dena, eta askotan herritarri begira dagoena, ez? Orduan, falta dena da, osea, edo weborria egin zigun enpresak, egin zigun, no, ya lo puedo traducir al euskera. Lego, no, ez que pentsatu behar duzuna da, tresna hori bi hizkuntzetara erabiltzeko sortu behar duzula, eta ez hizkuntza batean sortu, eta gero bestera ekarri, ez? Zen beti ekartzen duzun hori izango da, pues beste mailakoa, ez? Orduan guri bentsat, Nafarroan gertatu zaiguna da hori, ez? Ba, administrazio elektronikoa edo kanpotik ikusten duzu herritarri begira, weborrian sartzen zara, azten zara zerbait bide bat egiten euskaraz, eta gero, baina azpian dena dagoena gaztelaniaz da. Eta gero, deskargatzen duzunean dokumentoa gaztelanian igutzez, ez? Orduan horretan guk nahiko oztopo haundia aurkitu dugu. Bai, aipatu dut lehen espediente elektronikoak edo espedienteak kudeatzeko aplikazioak, ba, gaur egunean udal askotan dira oinarri-oinarriko aplikazioa, eta bueno, ez dakit, ni dakit Gipuzkoan orain dela urte batzuk, ba, ISFE ari zela hori prestatzeko lanetan, ez dakit gaur egungo egoera justu zein den, egia esan da, baina iruditzen zait, bueno, horrek lehentasun handia behar duela, ba, bueno, ba, administrazio, oza, udal guztiek eduki dezaten tresna egoki bat euskeraz ere, gutxinez, euskeraz ere funtzionatzeko. Eta Nafarroan, ba, bueno, ez dakit, claro, eske Zaragozako enpresa bat baldin bada, ba, ja, ustet, abia puntua ez dala oso egokia, badaki lizitazioak eta ingo ziala, Zaragozako enpresa batek irabaziko zula, baina baldintzen artean egon beharko luke noski euskeraz funtzionatzeko aukera hori ba, oso barneratuta oso ondo landuta egotea. Bai, baina gero hizkuntza bakarrean, baro, baina orduan, ba, euki beharko luke hizkuntza bat baino gehiago erabiltzeko aukera ere, claro, eske bestela trampa egitea da. Leitzako udalak erabiltzen du esperiente bera, eta Leitzako udalak euskaraz funtzionatzen du, baina Uarten ezin dugunez hori egin, atzera pausoa, guretzat. Claro, eske, ia nola esaten dezun Uarten euskaraz funtzionatu behar dezula. Daudenean langile batzuk, ba, esango dizutena beraiek ezin dutela. Nik maila batean lotutako galdera bat itzien egin ganarekin, bueno, lehen aipatu duzu, eta bain izinen ez, gestio dokumentalaren garrantziaz, bueno, hipotesioa botatzen hasita, ez? Hemen hainbat udaletako kide gaude, demagun guztien artean jarri behar dugula ados eta esaten dugula, bueno, udaletatik apustu bat egiteko prest gaude, hizkuntza teknologien garapenean hor laguntzeko prest gaude eta, bueno, nesenez guk urrengo belaunaldiko laguntza batzu sortuko ditugu hemen gaudenon artean. Eta zuke bai, bueno, udaletako esperientzia ere bai baduzu pixka bat. Nun jarriko zenukete harreta nagusia, lehentasuna, nun ikusten dituzte aukerak edo beharren nagusiak? Nundikan hasi, ez dakit, horri bolta bat ematen hasi, eta nun, ze esango zen dukete? Bueno, ba... bai, hobeto sautzen du udal funtzionamendua. Ba, nik uste hori izan daitekela, ba hori ez, brainstorming baterako, saio baterako gaia, hola,
Ze irutze zait, segurasko bakoitza bere perspektibatik ikusten ditula gauzak desberdin. Nire ustez, egin litezke gauza desberdinak eta denak batera aupatu euskaren erabilera zalantzari gabe. Bada, idazten degunean laguntzak eskintzea. Hori, jagorrunean badaude, baina gauzak gehiago genitezke. Esate baterako. Nik ikusten dut udaletan sail askotako dokumentuak dira oso antzekoak beti. Aldatzen dira, ba, pertsona aldatzen da, ez dakit, igual gaia eta ebazpena edo irizpena, edo, osea, esan nahi detor, badira laulako elementu batzuk txantiloi batean oso ondo jasolitezkena. Nik uste bere garaian intzala legin bat, oiek ba, nola batxe ondo antolatzeko eta bar. Baina uste dut, oiek ondo egituratzea eta bar, izango litzakela laguntza bat eta tresna baten bidez hori bete behar duenarentzat euki gauza ba garbi punpun errez betetzen dena eta ja dokumentuak erraztu. Hori izango litzateke gauza bat. Gero, hemen horrei baldin badago udal artxiboan eta lan egiten duna esango luke jo eske ze beharrezkoa dan dokumentuak gordetzen direnean dokumentu hiek erabilgarriak izatea, osea kontsultagarriak eta hori modu koherentean hala izatea. Ni behintzat nire esperientziatik esan dezaket dokumentuen bilaketa izaten dela batzutan arazo iturri. Eta hori nik uste izango litzakela laguntza handi bat. Pentsa, esaten ari naizen gauza ez da ikeragarrizko teknologia adimen artifiziala. Eta hor enuke sartuko adibidez, enuke sartuko oraingoz lehentasun handieneko gai bezala erabiltzaile herritarrentzako elkarrizketa sistema automatizatu horiek. Zergatik, irutze zaitelako oraingoz hoien portaera ez da lain ona. Eta irutze zait horre sortzen dula herritarren artean alako frustrazioa edo nik ez de makina batekin hitz egin, nik pertsona batekin hitz egin eta orduan ba hori ez dakit gaur edo bihar segurasko lortuko dia hoiek ere hobeak izatea, baina gaurko zestetik ikusten. Orduan nik ustet beste gauza batzutan jarriko nukela fokua. Zalantzari gabe den hemen jarri dugun adibidea, ba pleno baten adibidea, ez? Itzulpenak egin ahal izatea beste hizkuntza batera, beste hizkuntzetara euskeraz egiten diren batzorde publiko bilera udal batzata bar, ustet hori oso ona izango litzatekeela eta eskuragarri dagola. Orioko adibideari irutzen zait oso esportagarria, ez dala eskura daukagun zerbait dela eta ustet makina bat burua ustek kenduko genizkiokela gure buruari, ba webean jartzen ditugun albisteak itzuli behar ez itzuli behar, ba horrekin bakarrik ja ba josten baiti segurasko ba bizitza errazten diozu, ez? Esan ditut batzuk eta segurasko gehiago ere bai, baina esate dizuet hori igual izango litzake gai bat, ba benetan hortan ari zareten ojarri eta nik ustet sortuko balitz esate baterako halako elkarte o talde bat hori bultzatzeko lanketa hori egiten duna eta eudelera jun eta esan nahizue hemen guk hau behar dugu eta nahi dugu eudelek pun presionatzea eta lan egitea eta udalo jarri behar badugu jarriko dugu, baina tresneria hau behar dugu, tresneria ona lan hauetarako. Ba ustet hori aurrera pauso bat izango litzatekeela benetan. Nik uste dut aztertu behar dela zer lanek eramaten duen denbora gehien udal batean, ez? Nik ez dakit zein dan, nik ez dut ezagutzen mundu hori. Baina ikusten bada udal gehienetan, ba ez dakit, akta jasotzea edo bilaketak egitea edo ez dakit zer dan arazon iturri dana eta gainera denboa pila bat jende asko orduak pasatzen ditulako hortan eta hori baldin bada udal guztietan gertatzen den zerbait, ba hori eman bartzaio lentasuna. Eta bilatuko da modua hori gero aurrea eta atzeko. Eta gero beste gauza batzu, ba, bueno, Xabierrek esan duen bezala, esportagarriak baldin badira, nik guk hau indegu, ba, bestetara zabaldu daiteke errex. Baina bai aztertu beharko litzatekela, eta hor pentsatzen dut, bau dalk, tal, bueno, lanean aizadetenok, zaretela esateko, o esan behar dezutenok, zein dan lehentasunezko tresna behar dana, hor. Gauz. Adibidez, gero igual ezin daiteke egin. Bai, licitazioak ez egiten direnean, olako txostenak, dana, claro, zuk hori egiten duzu euskeraz, eta gero,
Claro, segun zein eta nola eta ze lizitazio igual itzuli egin behar da. Eta bidali behar dezu enpresa batea edo udal baliabidekin hori itzuli. Eta igual itzultzaileen kontua ez da menatera gaur, baina jo, nik uste badirela udalean lan asko eta asko egin litezkenak benetan beharrezkoak, baina olako lan astun, orduan hori makinek egin badezakete, ja, asko niretzat hori inbertsio handi badala. Eta badakit gai sensible bat aipatu dela, ze lizitazio baldintzak eta tentu handi zaindu behar dira, baina bueno, beti esan daiteke jatorrizko euskarazkoa dela eta hori dela azken, osea, benetan hori dela referente nagusia, ez? Ez dakit, eh? Bai, handatzen galdera bat. Gaur egun, bueno, nik ezagutzen dut Ipar Euskal Herriko lanbilerak edo egiten diren lanbilerak udaletan. Gertatu izan zait, ahozkoan, ez? Ba, Euskara Batzorde, amango eta dibidea, Baionako Euskara Batzordean, denak ez zire euskaldunak, parte hartzen duten denek, eta orduan euskaldunek, beren burua itzuli egin behar dute aldi oro bilera egiten dutenean, edo zuzenean frantsesez hitz egin behar dute, ez? Lehen aipatu duzu, ahozko nola egin daiteke euskaldunak euskaraz hitz egin alizateko, eta euskara ez dakiten hoiek modu errez batean ea teknologia berriekin posible dan beraiek ulertu alizateko. Ba, nik uste hori aldi bereko itzulpena bada komplexua, eh? Hori, ze azkenean pentsatu, ze bide egin behar dan horretarako. Ahotsetik testu bihurtu behar dezu. Hor galera badago beti. Adibidez, Baionan hitz egiten baduzue, jakina, zuen euskalkia hor ageriko da. Eta segurazko gaur egunean gu ditugun ahotsa ezagutzeko tresnak entrenatuta daude, zailduta daude batuaren gainean. Orduan hor galera hori izan liteke normalean, baina handixeagoa. Gero lehen esan dut, baldintza optimotan nahiko ondo jasotzen du. Baina bueno, ba, hemen guztiok hitz egiten dugu modu batera edo bestera, deno ditugu, orduan horrek ja edo zarata pixka batek ekartzen du galera bat. Beraz hor, ja puntu bat, zailtasun puntu bat. Gero, testu hori daukazula egin behar duzu itzuli. Eta itzulpen automatikoak ere berez dakar galera. Itzulpen automatik hori aldi berean egiteak ere ekartzen du, orduan, eta gero behin hori itzulita daukazula, nahi badezu, entzuleak entzutea esaten denaren itzulpena eta ez ikustea, egin behar dezu ahots sintesia esaten dena. Beraz, testutik ahots bihurtu behar dezu. Prozesu hori ez da ameskeria bat, hori egiten da, baina egiten da akatzekin eta esan ditu dizudan baldintzekin. Orduan, posible da hori, ba nik uste etorkizunean ezagutuko degula hori, ez naiz ausartzen esatea etorkizun hurbil-hurbilean edo ez, baina ezagutuko dugu, gaur egunean probak eta egiten ari gea edo ari dira hortan, eta zailtasun batzuk ikusten dizkiodan arren, iruditzen zait oso litekena dela hemendik urte batzuetara, ba, hitz egiten duna euskeraz egin, eta besteak olako edo antzeko katxarro batekin, ba, entzutea beste hizkuntza batean beste hori esaten ari dena. Hori iruditzen zait, bueno, ba, ikusi behar da, ber nola ze bilakaera daukan teknologiak, ea ikerketa mundu hortan ere aurreratzen den gauza batzutan, baina horretan ari da jendea, eta beraz, ba, bueno, pentsatzekoa da horretan ari badia, ba, bueno, alako batean etorriko direla maitzak ere. Nik gehituko nuke hor, Xabierrek esan duen prozesu horretan, urrats batzuk hobetu daitezkela, ba, epe motzean, esan nahi dut, nahi baldin bada iparraldeko edo euskalkia hobeto ulertzea makinak, ze bileretan horrela hitz egiten da, eman beharko genioke makinari ikasteko bertako audioak. Hori egin daiteke, baina horretarako behar da proiektu bat, non jasotzen dian hango iztunen audioak, eta makinari erakusten zaio
hizkuntza hori ezagutzen, eta ez bakarri batua. Hori egin daiteke, baina inbertitu behar da. Hau da, tresneria eta teknologia badago, baina behar dana da, tresneria hori moldatu edo egokitu egoera konkretu horretara. Orduan, ez dula ondo ulertzen, bueno, erakusten baldin badiogu, bertako audioekin hobetu ikasiko du, eta ja urrats batean Xabierre plantatu dituen akatsoiek ba gutxiago izango dira, eta gauza bera itzulpenekin, ba itzultzen ikasten baldin badu euskalki batetik itzultzen edo euskalki batetik ere itzultzen, eta horretarako zer behar du, behar ditu testu asko itzulita euskalki horretatik. Orduan, guk ikasteko ematen baldin badiogu makinari jatorrian erabiliko den audioa, jatorrian erabiliko den idatzizko testuak, ba, makinak ikasiko du eta sortuko ditun prozesu horretan, berak sortuko ditun urrats berri hoietan, ba, ez dira inbeste akatxe egongo. Gero beste gauza bada, bueno, ba, beharko dala eta tartean egongo direla galderak, hori seguru. Ze itzultzaile automatikoak ez dira ere perfektuak. Baina, hobetuko dala prozesua laguntzen baldin badegu, horri ematen behar duna, eta behar duna da, aipatu duguna, behin eta berriz, dala testuak eta audioak, ba, hobetuko da. Iritsiko da lehenago edo beranduago, baina iritsiko da. Bueno, ba, ez badago besterik, uste dut eguna gaia luze xamar doala, atxaldeko zeia badira, gaurko egunean zehar esan dako hainbat idila buruan bueltak izango ditugu zauraski eta horiek ere lixeritzako denbora hartzea ondo dago. Bihar segituko edo, goizeko betzeterritan lehenengo zeiarekin. Animo eta bihar arte eta eskerrik asko, Olatz eta Xabier. Zuri eskerrak.